Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo guztioi eta ongetorri gaur ere egun ez egun saiora. Berria baldin bazara, eskerrik asko Saroa Telebista aukeratzeagatik, hor izateagatik, eta azalduko dizut. Programa hau magazin bat da. Horrek esan nahi du, albisteetaz eta beste motatako edukietaz osatutako saioa dela. Adibidez, agenda daukagu, gero efemerideekin hasiko gara, eta bar. Baita elkarrizketez ere osatuta dago. Gaurkoan adibidez bat izango dugu eta literatura kontuak jorratuko ditugu. Beste batzuetan musikari buruzkoak dira, diska aurkezpenak, kontzertuen iragarpenak eta bar. Erakundeak edo proiektu solidarioen inguruko elkarrizketak ere eskaintzen ditugu. Adibidez, atzo musika eta elkartasun gaia uztartu ziren. Denetarik, esan bezala gaur liburu batetan zentratuko gara. Zehazki Josu Legarreta eta Xabier Santxotenaren El orgullo de ser agote edo agote izatearen harrotasuna euskeraz. Interesgarria agoteen kontuaz da. Gero ikusiko dugu zer kontatzen duten. Orain badatoztelako, bai, efemerideak. Gaurko lehenengo efemeridea 1814an gertatu zen Londresen. The Times larrun makinan inprimatutako historiako lehendabiziko egunkarian bihurtu zen. Mende bat geroago, 1930 urtean, Jose Ortega y Gasset filosofoak bere liburu ezagunena argitaratu zuen. Masen altxamendua edo matxina da. Arratsaldeon, hauek dira azaroaren 28ak utzi dizkigun titularrak. Iruñeko udalak 52 pisu turistiko ilegal aurkitu ditu eta hauen kontrako kontrol neurriak abian jarri ditu. Iruñeko udalak mugikortasunezko ordenantzaren behin betiko proposamenaren eta honek dakarren berritasunen aurkezpena egin du. 11.000 pertsonek Zangozako osasun zentroko erradiologia, erretinografia eta tonometriako ekipo berriak erabili ahal izango dituzte. Dominguez kontseilaria han izan da eta 424.000 eurotan baloratu du egindako inbertsioa. Honetaz gain, ekipoek osasun arreta hobetuko dutela eta aurrerantzean hemendik aurrera biztanleek ez dituztera Iruñera joan etorriak egin beharko azpimarratu du. Toki autonomia zein estatu mailako polizietako agenteek suizidioei buruzko arreta eta prebentziorako formakuntza jaso dute. Suizidioaz mintza gaitezen izenburupean, Nafarroako segurtasun eta larrialdi eskolan burutu zen jardunaldia. Foro sozialak Iruñeko udalak Sara Fernandez sakabanaketaren edo dispertsioaren biktimatzat hartu izana txalotu du. Ez dira dispertsioaren biktima gisa aitortzen duten bakarrak. Alde zaharreko arrazoiak deritzon plataformak ekitaldi ezberdinak antolatu ditu aste honetarako Fernandezen heriotzaren 15. urteurrena dela eta. Azaroaren 29an ostegunarekin Iruñeak San Saturnino eguna ospatuko du. Prozesioa, erraldoi eta buru handien konpartsaren irteera edo kalejira eta La Pamplonesaren kontzertua izango dira eguneko protagonistak. Ez dira ekintza edo jarduera bakarrak izango, hala ere, hiriko zaindariaren ospakizunekin bat etorrita hiriko eguberriko argiak piztuko dira arratsaldeko 6ak 4 gutxitan.
Nafarroako Errege Artxibo Nagusiak Iruñeko Orfeoiaren funts dokumentalak gordailuan jasoko ditu. Zehazki musikaren 150 urtetik gorako historiaren lekuko diren akta liburuak, partiturak, prentsako artxiboak, kartelak, argazkiak edo irudiak eta ikus-entzunezkoak. Egin dezagun aurrera azaroaren 28ko egunkarietako azalekin. Lehendabizi, Diario de Navarra. Lerroburu nagusian, informazio privilegiatua erabili izanagatik, Borrelli jarritako zigorrak Sánchezen gobernuan eragiten du. Azaleko argazkian, bi txirrindulari Iruñean ikusi daitezke. Izenburu honek laguntzen du irudia. Bizikletak eta patineteak galtzadan. Diario de Navarratik Diario de Noticiasera pasako gara. Titular hau nabarmendu dute. Iruñeko mugikortasun ordenantzak bizikleta eta patinete elektrikoak espaloietik ateratzen ditu. Azaleko irudiak areto futbol partidu bat erakusten du. Izenburu honek laguntzen du. Osasunak derbi garaitzen du. Eta Diario de Noticiasetik gara egunkarira pasako gara. Lerroburu nagusiak hurrengoa dio. EH Bilduk gizarte segurantzari uko ez egiteko estutzen du. Azaleko argazkiak aniztasunaren aldeko uharteko horma pintura batek jasotako erasoa erakusten du. Titular hau ipini dute azpian. Ultrek eskolaeren kontra egiten dute, pulpitura ailegatuz. Hedabide euskaldunen txanda da eta berriagunkariarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, erregaiaren zergari eutsiko dio Macronek petrolioaren preziora doituta. Horren alboan, azaleko argazkiak hurrengo izenburua darama. Literatura fokuen argiz ikusarazteko. Euskadi literatur sariak eman dizkiete aurtengo irabazlei eta horren momentu bat erakusten du argazkiak. Ekitaldiaren momentu bat alegia. Alboan ezkerrean kulturari dagokionez, Jon Basaguren musikaria ikusi dezakegu eta bere hitzek osatzen dute izenburua. Gure eszenak onartzen ditu proposamen arriskatuagoak. Ondoan barkatu beste berri bat. Preserbatiboak doan emango dituzte Ipar Euskal Herrian errezetarekin. Beherago ezkerreko izkinean, andreen eta gizonen arteko soldata arrakala txikitzeko 283 milioi euro jarri ditu Jaurlaritzak. Ondoan iritzi artikulu bat hurrengo titularrarekin edo izenburuarekin. Hobe esan da. Euskararen txingarra pizteko gogoa Bermeon. Horren alboan eskuinean, kristau eskolak arriskuan direla erantzun dieten jabeek greba hasi duten langileei. Eta hori da guztia berriagunkarian. Euskal Herri Erratiko webgunera pasako gara orain eta horrekin amaitutzat emango ditugu egunkarietako edo hedabideen azalak. Kasu honetan esan bezala web horri batera pasa garelako. Lehendabiziko berriak ezkerrean hurrengoa dio. Ahal duguko parlamenturako zerrendako 2. eta 3. Ainhoa Aznarez eta Iban Mendez. Ondoan eskuinean Amoria 2 puntu. Katia eta Mariele Labeke Aizpak, Carlos Mena, Einaut Elorrieta eta Orekate Egiz. Azpian, Done Santurdin erraldoiak eta prozesioa. Goazen Iruñerriko agendarekin. Azaroaren 30 arte, ostiralera arte, Juslarrotza Zibiboxean, Ellas las mujeres en la historia de Pamplona edo beraiek emakumezkoak Iruñeko historian erakusketa ikusgai egongo da. Sarrera libre. Horretaz gain, gaur eta otsailaren 24 arte Zitadelako Arma Aretoan, ez beti da ez edo no es no erakusketa ere ikusteko aukera izango da. Sarrera kasu honetan baita libre. Gaur arratsaldeko 6etan Labrit frontoian edo Labrit frontoitik hobesan da bisita gidatu bat euskeraz irtengo da emakumeen hiria aitzindariak izenburupean. Doakoa da, baina inskribatu beharra dago aldez aurretik. Horretarako 680-666-877 telefonora deitu dezakezue abenduaren 1 arte.
Abenduaren batera arte gaur izan arren, gaur euskarazko bisita giratua eskaintzen delako, baina gaztelerazko beste bisita giratu batzuk eskaintzen dira. Xehetasun guztiak udalaren webgunean. Gaur arratsaldeko 8:30 Zentral Cafe Antzokian, Iruña Blues jaialdiaren 3. edizioaren baitan, Bini Mur musikariak kontzertua eskainiko du. Sarrera 18 eurokoa da. Amaitzeko bihar goizteko 9:30 aurrera Iruñean ekintza asko burutuko dira San Saturnino ospakizuna dela eta. Erraldoien eta buru handien konpartsa irtengo da, prozesioa ere Iruñeko kaleetatik ibiliko da eta arratsaldean adibidez Iruñeko udalaren gabonetako argiak argiztatuko dira. Zerua laino gutxikin edo partez lainotu egongo da. Goi lainoak nagusituko dira. Hego sagaiko haize ahul-bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Eguna bukaeran haizea indartu egingo da, tenperaturak gutxi igoko dira. Ostegun goizaldean erdi mailako lainoen eta goi lainoen tarteak agertuko dira. Goizean lainoak ugaritu egingo dira eta egunaren bigarren zatian zerua oso lainotsu geratuko da. Goizean baliteke euri txiki egitea, egunaren bigarren zatian euri txiki ertain egingo du. Hego osagaiko haize ahul-bizia ibiliko da, bolada gogorrekin eta oso gogorrekin batez ere, goizaldean eta goizean goiz. Arratsaldean indarra galduko du eta arratsalde gauean hego-mendebaldekoa nagusituko da. Tenperatura gutxi jaitsiko dira. Iruñerriko albisteak ikusteko unea iritsi da. Goazen lehendabizi Eguesibarrekin. Eguesibar ere Euskaraldian parte hartzen ari da. Azaroaren 23an hasi zen Euskararen aldeko ekimen hau eta abenduaren 3 arte luzatuko da. Euskal Herri osoko herri, hiri eta auzoetan ematen ari den esperimentua edo proiektua da. Bi profil, belarri prestak eta ahobiziak gure hizkuntzan aritzen ari dira. Lehendabizikoek hartzaileei euskaldunak baldin badira euskeraz egiteko gonbitea luzatzen diete eta ahobizien kasuan beste profil hori lehendabiziko hitza beti euskeraz egiten dute. Honek ez du esan nahi ahobiziek ez dutela euskeraz entzuten edota belarri prestek euskeraz egiten ez dutenik. Bi eginkizun dira osagarriak direnak eta biek euskararen gure hizkuntzaren erabileraren eta normalizazioaren alde egiten dute. Baita Eguesibarren ere. Albiste gehiago. Euskaraldia eta gero Eguberrietako kanpainan buru belarri sartuta ibiliko da Eguesibar. Prestakuntzekin hasi da dagoeneko izan ere, 4. urtez saltokiak bultzatzeko lehiaketa bat antolatuz. Hauen dinamika alde batetik bizkortzeko eta bestetik erakargarriak bilakatzeko, edo erakargarriagoak. Izen ematepea zabalik dago azaroaren 30 arte, ostiralera arte. Oinarri guztiak udalaren webgunean aurkitu ditzazkezue. Data horretan bestalde azaroaren 30an arratsaldeko 7etan Konfajas Jaloloko izenburua duen antzeslana eskainiko da Herrizarren, Sarrigurenen, hain zuzen ere. Ez da ekintza edo jarduera kultural bakarra, abenduaren 3an datorren astelehenean Nafarroaren eguna dela eta kontzertua izango delako baita Herrizar aretoan ere, Sarrigurenen. Doakoa izango da eta Burlatako San Juan abesbatzaren eskutik burutuko den kontzertua izango da, eguerdiko ordu batetan. Hori da guztia Eguesibarren, Ezkabarteren txanda. Gabonak gertu daude, horren ondorioz txapelketa bat antolatu da Ezkabarten ere.
Konkretuki aurrendako edo umeendako marrazki lehiaketa bat, 2 kategoriekin. Alde batetik 7 urte bitartekoentzat eta bestetik 8 urtetik gorako aurrentzat. Obrak abenduaren 14 arte aurkeztu daitezke eta baldintza edo oinarriak udalaren webgunean kontsultatu daitezke, hor zintzilikatu da guztia. Honetaz gain, Ezkabarteko udalak musika eskolarako diru laguntzen deialdia egin du. 2018-2019 ikasturtean zentroan ikasten ari direnentzat da deialdi hau eta eskaerak aurkezteko epea abenduaren 20an akituko da. Oinarri guztiak eta eskaera orria udalaren web orrian aurkitu daitezke. Honetaz gain, udalak euskara ikastea ere lagunduko du beka batzuen bitartez. Aurrekoan bezalaxe, aurtengo ikasturtean 2018-2019 honetan hizkuntza lantzen ari diren bizilagunentzat da deia eta data berberara arte eskatu ahalko dira, abenduaren 20 arte. Informazioa udalaren webgunean. Etxaurira pasako gara orain, ea zenolako berriak ditugun hemen. Euskaraldia Etxaurira ere heldu da azaroaren 23an iritsi zen eta gainontzeko Euskal Herriko eremuetan bezalaxe abenduaren 3 arte iraungo du. Baina ez da Etxaurik hartuko duen ekintza bakarra kasu honetan, ez da Eguberriak gertu daudenez, Etxauri prestakuntzekin hasi delako. Abenduaren 2an Olentzeroren karpa auzolanean muntatzeko deia egin du. Goizeko 9:30 hasiko dira lanak eta 11:00 ere eskainiko da. Olentzeroa baino lehen, hori bai, Etxaurik besta txikiak ospatuko ditu. Izan ere, aipatutako karpa hori auzolanean muntatuko dena, jaietarako ere erabiliko da, eta adin guztiendako jarduerak hartuko ditu. Programa edo gitarau berak publiko guztietan pentsatzen du. Besteak beste, antzerkia, kontzertuak, bazkariak, jokuak, euskal dantzak eta beste dantzamotak, txokolate jana, artisauen azoka edota afariak hartzen bai ditu. Abenduaren 7an hasiko dira bestak ostiralarekin eta abenduaren 10 arte luzatuko dira, igandera arte, alegia. Ia Iruñerriko albisteen amaierara heldu gara, Iruñeko berriekin bukatuko dugulako, oraintxe bertan. Berria eta Saio Alkaiza kazetaria, Iruñeko udalak antolatutako berdintasun gaietan kazetaritza jardunbide egokiak lehiaketaren lehendabiziko edizioaren saridunak izan dira. Egunkariak, berria egunkariak, 2018ko Sanferminei buruz egindako erreportaiari esker lortu egin du saria. Bertan emakumezko artisten presentzia edo emakumezkoen partaidetza jai espazioetan mahai gainean jartzen ziren. Erasoen kontrako informazio puntuen inguruko informazioa ere eskaini zuten, bestaren esparru ezberdinetan lan egiten zuten emakumezkoei elkarrizketak egin zizkieten, eta erreportai berezia ere burutu zuten Nagore Lafageren heriotzaren 10. urteurrena dela eta. Alkaizaren kasuan Euskal Herria irratian lan egiten duena gainera, pertsona profesionala modalitatean lortu egin du errekonozimendua edo sari hau. Nupeko soziologoa den Loitzune Zuloagari egindako elkarrizketari esker. Zuloagak Sanferminetan eta beste jaietan suertatzen diren eraso sexisten konparaketa aurkeztu egin zuen Euskal Herria irratian, ikerketa baten bitartez. Sanferminetan ez direla eraso gehiago ematen ondorioztatuz. Berri gehiago Iruñean. Iruñeko gaiak Hollywoodeko gidoietan eta nafar hiriburua plato gisa. Guzti hori uztartuko duten doako bisita gidatuetan apuntatzeko epea gaur ireki eginda. 175 toki daude eta inskribaketa Iruñeko turismo bulegoan egin daiteke edota 948-42-0700 telefonoaren bitartez. Joseba Asironek, eta honekin bukatuko dugu, Iruñeko alkatea Oviedo izan zen atzo UNICEFen aldetik errekonozimendu bat jasotzeko.
Erakundeak Iruña haurtzaroaren lagun hiria izendatu du Nafar hiriburuak aurten aurkeztutako lehendabiziko haurretan nerabeen plana dela eta. Programa honek adingabekoen ongizatea hobetzeko politika publikoen ezarpenean jartzen du fokoa. Haien eskubideak babestuz, haien partaidetza sustatuz eta beraientzat hiria eremu erosoago batetan bihurtuz.